Tesla, Nissan, Opel, Renault edo 0S etxetako ibilgailu elektrikoak izan dira Gernika Lumon. Ene trip eta azteik antolatutako ekimen honetan, Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko jauna eta Maria Uribe ingurumen zinegotzia ere izan dira. Autoelektrikoak ikusten. Topak eta honen bitartez, Enertrip ekimena eman da ezagutzera. Hau da, mugikortasun elektrikora bideratutako eskaintza turistikoa eta bere sarea kargatzaile elektrikoa dituzten ostatu eta hotelen ekimena da hain zuzen ere. Adolfo oste kalean izan dira, autoelektrikoak eta baita motor elektriko bat, urdai bai, aukeratu dute mugikortasun elektrikoa eta turismo jasangarria adibide modura hartuta. Euskadi maian eskualde adirazgarria izanik eta biosferaren erreserba. Antolatzaileek mugikortasun elektrikoa bultzatu nahi dute topaketa honen bitartez. Euren hitzetan autoelektrikoetan bidaiatzeak inguruarekiko errespetugarriak diren praktika turistikoak bultzatzen ditu. Karbono isurketa gutxituz eta ingurugiroa errespetatuz eta baita isiltasuna.